Bai, bigarren galdera. Zer gomendio emango zeniokete, zeuek elkarte bezala, Euskal Herriko ordezkari politikoei, Euskal Nazioa bateratu bat mundu globalean ordezkaturik ikusteko? Alenik eta ben sinistu. Bai, sinistu, osea, nok ukatukotzu ez, nazio bagarila. Guk argi dauko nazio bagarila, eta nazio horren ordezkari ju nahi gendula, ez? Da hortxe dago, osea, bihar guztiak eta lehenik eta be argi eukaun ona ekarri bir genduzala. Badinora ekarri genduzanian, osea, esan bi eutzaun betxu, hause gara, osea, gara, ez gara, numeroz asko ez gara, baina argi eukauna da, osea, hemen nortasun bat daukou, hemen atzian sektore bat daukou, osea, ez dago eskertzeko, zenbat bolondrez, zenbat hartzain egon zirian, ardizak ipintzeko prest, ardizak sartzen, osea, hemen egin zan biharra, desateotzu, dokumentalian uste dut desateotela. Osea, jasoten gendu zanean galeseko, galestarrak izan dira hon munduko txapelketa antolatzeko eskarizen jabenak, eta galestarra dira, igual, esain herrialde edo nazio, handi, gitxi gora bera Euskal Herrizen besteko azaleria eukiko da, baina Zelanda berrizen pare eurakin lehiatzen da ona, eta zorizonak emoten gaitxuen, gonbidapenak luzatu gaitxue euren Royal Welsh eta Corwen xierrera juteko, Euskal Herriza ordezkatzen bebai da, osea, gutzako hori zan, euren zorizona emotia, zatia, zelan ez tozu antolatuko munduko txapelketa bat, olako herriza atzian eukitxia. Joseba eta Bizoke jasotzen gendu zanean horrek, elkar bezarkatuta negarrez. Osea, zan guk dakiun gauza baten erakusle, ez? Da, zatotzu, joaldunak sartu zinen Abadinoko probalekura edo gaiteruak joten hasi zinean, osea, ulape, ez? Eta iritsi injaken da, bertan topa izan dauz, hemen Abadinon zirian parte hartzaileak, da galdetze dutzagun, bueno, bueltatuko zarie urrengo antolatzen daunean, da euren berbi izan 100%. Osea, bai, eguneko egun, bai etorriko zila, osea, oso maila handiz emon genuen antolaketiari dago kizionez. Eta hori esan izango posible, bolondrez, hartzainak, osea, bai, albaiteruak, patxi berabe, osea, badaoz piloa pertsona, ez? Udaletxiak, bai, ez? Bai, udaletxia, osea, Badinoko udaletxia izan zen, osea, proiektuengan sinistu bana, 10-10, osea, unzalu eta kuadrilia, ez? Kuadrilla deitzen du, horren zan Sorlan bebai, zelanda, Durangaldeko landagarapen zera, osea, danak saiatu ginen hor sartzen da, batzen ginen bako txia, esan aurrera tara berdou, eta eredugarri izan berda, eta, osea, gutzako izan zen, mundiala, gero aparte ETV aneotiak eta eurak ikustia, ostra, honek ez dira makalak, haue telebistan emongo dabe eta zuzeneko emanaldi bat eta kriston despliegia, da, karo, ez talakuan be, igual be bai ereduzat hartuta ez, sexta, ez? Lehen garai baten iagoraten Lekitzoko frontora joan, eta igual 2 pertsona ikusten zen duzan, edo 10 pertsona partidak ikusten, da sarrerak lortzeko, osea, burrukan enbi, arrizia, ez? Gernika ikusten zela neoten dan. Bitxu, behintzat arratzalde pasa on bat emon bautzaun da erakutsi zer dan ardi mosketia, hartzantzia, ez? Elkarteko helburutariko bat hori zen da. Sektoria, ez dala sektore sarkitu bat, ez? Badaola aukeria, 2021 mendeko alderdi lehiakorra dauko, bai dauko sektore bat atzian, tradizioiari besoen ja, ez? Baina berrikuntza puntu hori emon da, ez? Da, nik uste zeo zer behintzat lortu doula, jentiak dokumentalen bitxartez gauzak ikusi da bezala, eta ezin posau. Eta horrein arratzaldiadak, eia iluntzear leketia, baina arratzaldian lanean aritu zara. Onraitian, ez? Esan diazu onraitian, Arabako herririk eta altuenean. Goixian hasitxa. Goixian hasita. Semi etorri daniaz, nik argi izan eutzan, gero zeuk ikusi zerretxe osun, bardintzat mostaile basara, espasara edo zerrengo zun, bera gorputz eskuntzako modulo bat eitzen da bil, nik argi eukot, nik erakutziko txatela, bera behintzat ikusi deitzen, da gero bebitxu. Aki, gero erabilpen egingo da ben edo ez, alabia bizardoia ikastaro batera, elkartiak antolatzen daen ikastaro batera, eta behitxu, aukera ezin hobia bai mundu ezagutzeko, munduko edozein lekutan moztu leikezu, ardizak munduko edozein lekutan daoz, hizkuntzak ikasteko aukeria, horretxik ja, hainbeste hizkuntza perfectamente menperatzen dugu. Eta tokiak ezagutza, nik adibidez, onraitiak edo askotan joan itzea, baina lehendabizuko ezagutu eta nola bazteritarak esan zidan guaxi zala herririk eta altuena, beti, ez da, gero, Euskal Herria, hau de Euskal Herria da, ez? Bai, bueno, bai. Zer egin ezote, opakoatikan edo maizutikan?
Ez, nik opakoatik Opakoatik. ioten dut. Bai, normalian hor arte jutenaz, zelanda agurainera arte eta agurainetik ion. Bai. Arabako herririk altuena, ze Euskal Herrikoa usteot Jaurrieta da. Jaurrieta edo beste honako bat hau, zein ja, zentro bat egote, Sanitegek eukitxe banan ikerkuntza zentro bat, hanbe mostu. Osea, niri mosketiak eruna Euskal Herri ezagutzera. Osea, bai bardietatik hasi, iparraldian eletar arte, da esatotzut. Nitzako, igual, herria edo ezagutu baino gehiago, jentia. Jentia, bai. Ja, hartzantza munduan eta lehengo sektorian daun jentia, ezin jozu, imagina bezalakua da. Behin atiak zabaltze dutzu zenian, osea, hori bai dana, benetako altxorra. Jo, eskerrik asko, Ipar. Urte terdi pasada eta beitu, nik uste du nire elkarrizketarek bere funtzioa zekoala, azkenean egiten ari zioten lana publiko egitea, ez? Bai. Eta bezkari asko benetan. Bai, da eskerrak, ez? Gure bosgorailu edo behintzat gure mezu hau zabaltzen laguntziarra. Oso ondo.